Kaixo, nun gaude? 17. kilometruan, Hernanitik gatoz, eta ni Iñaki Zuloaga Intxaurrati da naiz. Iñaki, zertarako eta zergaitik erabaki? Zergatik erabaki? Ba, herri guztiek erabakitzeko eskubidea daukegulako, eta autodeterminazioa naiz eta konstituzioan sartu, ba, pentsatzen dut gure borroka guztia aspalditik datorrela hori defendatzeko, eta horretan gaude. Eta pentsatzen dutelako demokraziaren aurreneko hastapena, ba, autodeterminatzeko eskubidea dela. Eskerrik asko.